Nola prestatu kurrikulum on bat. Zer da kurrikulum bat eta zertarako balio du? Zure profil pertsonala eta profesionala laburtzeko dokumentua da, eta lan elkarrizketak lortzeko gakoa. Garrantzitsua alda kurrikulum egoki bat izatea? Lanpostu baten elkarrizketarako hautatu zaitzaketenek kurrikulumaren arabera erabakiko dute. Zer behar du nire kurrikulunak lehen iritzi positiboa sortarazteko? Egitura logikoa, datu pertsonalak, formakuntza eta esperientzia eta balio gehigarriak. Mintzaira egokia, ez erabili hizkuntza tekniko egia eta noski ez egin akats ortografikorik. Ezinbesteko informazioa, lanposturako datu esanguratsu eta eguneratuak, pare bat orrialdetan. Nire kurrikuluna gehiago nabarmentzea lor dezaket? Gutxieneko ez gainera, argazkia gehitu, diseinua orekatu eta letra mota zaindu, eta paperean aurkezten baduzu kalitatez inprimatu, edo digitalean Word-esten formatu batean bidali. Nola jakin dezaket nire kurrikuluna, ona den ala ez? Ibilbidea, gomendio kontaktuak, aldaketa zein ardura gaitasuna eta ambizioa islatu behar ditu. Ba al da nire kurrikuluna prestatzerakoan ekidin behar dudan zerbait? Orrialde gehiegi, soberako informazioa eta egitura nahasia ekiditeaz gainera, topikotzat har daitezkenak hitz berriekin esaten asmatu behar duzu. Beraz? Kurrikuluma da, lanpostu batera aurkezten den edonoren aurkezpen bide nagusia. Lan elkarrizketa lortzeko giltza da eta enplegatzailearen arreta erakarri behar du. Egitura logikoa, mintzaira egokia eta ezinbesteko informazioa dira gutxienekoak. Argazkia gehituz, diseinua orekatuz eta aurkezpen formatua zainduz hobetu dezakezu.